arratsaldeon herritar guztioi. Gaur, Hernanin, Euskal Herria eta Euskalen etorkizuna erabat aldatuko duen berrikuntza baten aurkezpen mundiala egingo dugu. Zuek punta-puntako berrikuntza honen lekuko izango zarete, eta bere onurak munduko beste inork baino lehenago ikusi eta erabili ahal izango dituzue. Hurbil zaitezte guztiok eta etzazue aukera paregabe hau galdu. Erne denok, 2 minutu barru, Euskal Herria eta Euskaren egoera hobetzeko bidea zuen esku izango duzue. Kaixo eta ongi etorri, hemen bildu zareten hernaniar guztioi. Kaixo eta ongi etorri. Herri zoragarri honetara etorri gara gaur, punta-puntako berrikuntza baten berri ematera. Euskalaren eta Euskal Herriaren egoera erabat aldatuko duen asmakizuna. Ez aldala, Jose Mari? Hala da, Mari Jose. Gaur hemen gertatuko dena, ez duzue sekula ahaztuko. Zuen bizitza erabat aldatuko da gaurtik aurrera. Eta... Bai, obera gainera. Da horretaz gain, efekto sekundariorik gabe, albo kalterik gabe. Txundigarria benetan, ez aldala, Jose Mari? Hala da, Mari Jose, Euskarak behar duen miraria. Jaun Andreok, zuekin... Euskura! Badira urte batzuk, Danimarkako Kopenhagen hiriko zientzialari talde bat Euskal Herrira etorri zela. Zientzialari talde oso bat etorri zen Euskal Herrira. Zientzialari talde honek, Euskaldunen artean oso ohikoak diren fenomeno bitxi batzuk aztertu egin ditu. Adibide bat ikusiko dugu, segidan. Oye, ¿ya has recogido la carta de la Icastola? Ah, sí, esta semana. Oye, que tenemos que llevar hojas secas. Que le van a hacer la bienvenida al otoño. Oye, pues que recojan en el parque las hojas, ¿no? Allí, al lado de la Icastola. ¿Y no tenemos otra cosa que hacer? Aunque bueno, esto no es lo peor. Ahora con el rollo este de la implicación de las madres y los padres en el aprendizaje de los hijos, el otro día tuvimos que llevar una foto de la familia, pero la familia íntegra, el abuelo, las primas, la prima segunda, y oye, llega el domingo y a casa del abuelo a hacer la foto, como que no tenemos otra cosa que hacer. ¡Aner! ¡Jaitxio hortik! ¡Aner, jaisteko! ¡Emango jate, Bai,
Zergatik hitz egiten dute helduek erdaraz euren artean eta euskarraz umeekin? Egoera bitxia benetan, Euskal Herri osoan ematen dena. Baino, adi jaun Andreok, ez da bakarra, hona hemen beste adibide bat. Jode, Maite, no veas qué resaca tengo. Es que ayer salí con mis amigas porque era mi cumple y hoy no puedo ni estar de pie. ¿Qué dices? Sí, no te vi. ¿Tú qué hiciste, pues? ¿Saliste? No he pasado por casa. ¿Cómo que no has pasado por casa todavía? ¿Qué hiciste, pues? De fiesta en la rotonda. Fiesta en la rotonda, pero ¿qué morro tienes tú? Kai, etorri honea, Hemen txintxo, ez izan alproja, kakain gabe, Etorri honea. Zergatik hitz egiten dute pertsona helduek erdaraz euren artean eta euskaraz txakurrekin? Galdera hoien erantzuna ez dakigu, oraindik. Baina zientzialari talde oso bat ikertzen ari da eta aurkikuntza handia egin dute, aurkikuntza zoragarria. Aurkikuntza lehioragarria! Sinestezina! Miragarria! Euskura! Ikus ezagun, zer egiten duen miradizko produktu honek. Aizu, jasan duzu ikastolako gutuna? Bai, asti hontan, zea, oaingoan osto lehorrak eman barro mendiala. Zea, udazkenai ongi etorri festa. Bestelare udazkena etorrikoan eskagu gostuak eman da bere. Lehenik ez da genduke bezala. Baina, bueno, hau ez da nokerrena, Aurreko batian, zea, oain gurasua, seme-alaben hezkuntzan implikatu behar dala eta ez dala, zea, familiko argazkila eman behar omentzan. Baina, famili guztia, atxonak, lehengusu, kamonak, lehengusu txikila, eta zea, igandia iritsi, eta lasai hon beharrian, atxonan etxe argazkia teatzea, gero bestia isosoko viajean zeola eta etzeola, beste egun batian jun biharra. Eske gaur egun eskanik ez dakit irakaslioi, lana ez dakit ikeuen, baina eman behintzat, nehamateu, Aner! Jetxiertik! Jetxiai! Jaiteko! Kontuz! Mesedez? Josuz, Maite, ez dakizu gaur zeajea dudan. Atzo nere urte betetza azten eta izugarrizko parranda bota nuen ere lagunekin. Ta zuze, zintuan ikusi zein zenun. Nien dik enaiz etxetik pasa? Nola ez dala etxetik pasa, zein zenun ba? Rotonda juginan da etxe minan. Rotondara, azten muturra duztuna. Kai, etorri honea, Hemen txintxo nere ondoan, kakain gabe. Hemen ez izan alproja. Zoragarria! Sinestezina! Lehioragarria! Txundigarria! Eskerrik asko zientzialariok zuen laguntzagatik. Zoragarria benetan. Taxa Mikel! Txalo bat mesedez!
eta jaun Andreok, Euskararen etorkizuna gure esku dago orain. Euskura. Euskara, zure eskura. Ikus azagun. Esan bezala, 100% naturala da euskura, 100% Euskal Herrian egina. Ez aldala, Mari Jose? Alaxe da, Jose Mari. Gainera, behin botila irekita, ez da ondatzen. Goizean ohetik jaiki eta trago bat hartzea nahikoa izango duzue, egun osoan euskaraz hitz egiteko, baita helduekin ere. Miragarria benetan, baina hori ez da guztia, ez aldala, Jose Mari? Ez da dena, Mari Jose. Izan ere, 100% birziklagarria eta berrerabilgarria da euskura. Abantaiak besteik ez ditu. Baina, hemen, prezioa... Prezioa? Ba hori da honena, Mari Jose! Izan ere, Euskal Herriko edozein dendatan erosial izango duzue euskura, soilik 5 euro ordainduta! 5 euro? Hau mauka! Azte txoinua, 5 euro! Haupa, hotxa, Mari Jose! Izugarria! Izugarria benetan, euskarak behar zuen miraria! Gola ezazue, 5 euroan soilik, Euskal Herriko edozein dendatan. Bai, 5 eurotan soilik, eta sorpresatxo bat daukagun zuentzako gaurkoan, sorpresa ikaragarria. Bai. Izan ere, gaur hemen zaudeten guztiek euskura doainik eraman ahal izango duzue! Bai. Ondo entzun duzue, Doainik, debalde, usu trup. Hori bai, eskuratu nahi baduzue oraintxe bertan, gure leloa osatu beharko duzue. Adi, jaun Andreo, proba bat egingo dugu, Adi, euskara, zure eskura. Dena batera, euskara, zure eskura. Beste behin, euskara, zure eskura. Primeran ergani! Lortu duzue, Euskaren etorkizuna gure esku dago orain, eta merkerarte, 5 euroa soilik. Eta gogoan izan, euskara, zure eskura. Sí. Yo no veo. ¿Lo ves? Lo veo, pues. Kaixo guztioi, arratsaldeon herritar guztioi. Venga, Boli, agur. Gaur, Hernandin, Euskal Herria eta Euskararen etorkizuna erabat aldatuko duen berrikuntza baten aurkezpen mundiala egingo dugu. Kaixo guztioi, arratsaldeon herritar guztioi. Gaur, Hernandin, Euskal Herria eta Euskararen etorkizuna erabat aldatuko duen berrikuntza baten aurkezpen mundiala egingo dugu.
Kaixo eta ongi etorri hemen bildu zareten hernaniar guztioi. Kaixo eta ongi etorri. Herri zoragarri honetara etorri gara, punta-puntako berrikuntza baten berri ematera. Ez alda da, Mari Jose? Alaxe da, Jose Mari. Euskal Herriaren eta euskararen egoera erabat aldatuko duen asmakizuna. Ez alda da? Bai, alda da, Mari Jose. Gaur hemen gertatuko dena, ez duzue sekula ahaztuko. Zuen bizitza erabat aldatuko da gaurtik aurrera. Eta obera gainera, izan ere, ez dauka efekto sekundariorik, albo kalteri gabe. Produktu miragarria benetan. Euskarak behar duen miraria, Jaun Andreok, zuekin Euskura! Badira urte batzuk, Danimarkako Kopenhagen hiriko zientzialari talde bat Euskal Herrira etorri zela, gure herrira.